Aroña mendia alda menea, zabalta la playa, oña tisea lo muñecula, y no me truena coja ya, plaza y macarena, armonía oñeta, entera. Herriar maiteok, kontsejuak bere azken bileran erabaki zuenari jarraituz, eta Oñatiko herri guztiari deia pasatu ondoren, gaur ostegunez, 1845. Urteko irailaren 11. Hemen elkartu gara batzarrean. Erabaki behar duguna oso garrantzitsua da. Oñati, Gipuzkoa provintzia barruan sartzea, bai ala ez. Gauza eta kontu denetarako. Arrasate eta Legazpi, Bergara eta Urretxu dauden moduan. Lehenengo, batzar nagusira joan zirenei entzungo diegu. Eta ondoren, auzotar eta kaletarrok esatekorik baldin badakozue, bota beldur barik. Denon iritzia entzun eta gero, erabaki hartuko da, baietza, ala ezetza, gehiengoak nahi duena. Vicente Artaskos nauzue, Lazarragatarren jatorrikoa, eta lehen alkate jaunak aipatu duen komisio horretako gure. Bakarri zatoz? Ona gora, neu bakarrik agertzea erabaki dugu, dena den hor dituzue. Komisioko lagunak eta nire emazte maitea zeozertarako behar baldin baditu. Aurrera, horrela bada. Agustin eta biok joan ginen herri honen izenean ordiziera duela hilabete. Gipuzkoako batzar nagusirako gonbitea jaso genuenean. Aurretik, kontau edizkitu nolakoak izaten diren batzar horiek? Ba, azte bete iroten dute. Lehenengo eta azkenengo unak jai hartzen dira. Aztalenetik aurrera ostea, goizetik ilunkaraino lanean eten barik. Gaiak erabakitzen denon probetxurako. 80 lagun elkartu ginen, herri denetako ordezkariak, bertako kontsejukoak eta paisak. Guk, kontsejukoak, badakigu, Gipuzkoan sartzeko zelako baldintzak jarri genituen. Baina hemen jende gehiena ezakinien dagoenezkero, komenigarria izango litzateke kondizio horiek gehiago argitzea. Hauek dira, Oñati arro jarri eta batzarrekoek onartu zituzten hiru baldintza. Bat, Ormaiztegitik Gatzagara zabalduko den erregebideak provintziaren gain joan behar du. Bi urteren epe barruan egin behar den bide hau udanatik behera etorriko da.
eta herri barrotik pasatu ondoren San Prudentzioko bide gurutzeaino ailegatu. Bi, provintziak orain dela gutxi arte unibertsitate zenari eta orain zoritxarrez institutu moduan dagoenari urtero 20.000 errealen bidez lagunduko dio. Eta hiru, egunen baten institutu hori berriz unibertsitate bihurtuko balitz, laguntza hori neurri egokian gehitu beharko litzateke. Komisioaren ustez, hirurak dira komenigarriak Oñatirako. Ederto, orain herritarren iritziak entzungo ditugu. Horre ongo naiz. Kina naiz, kale barrikoa. Zer dakazu esateko? Gauza hundirik ez. Gipuzkoan sartzea edo arabarrekin elkartzea, niri berdin zait. Dena dela, nik esangura nizuena hauxe da. Baldintza, puntu, tratu eta legetikoen bestelako berba dotorio alde batera utxikea. Zela bazertuko ditugu baldintzok gaurkoan horretarako batu baldin bagara. Utze gira zua maitzen. Niri unibertsitatea bere zereginera itzultzea gustatuko litzaideke. Litzaidake. Unibertsitateak Oñatiri bizikiro eta posa bakarkiola biztan dago. Baserritarrek ez dute hori esaten. Orain ikasle falta nabarmen igartzen da. Izan ere, instituto bihurtu gero unibertsitatea. Bergaran beste instituto bat dagoenean. Aldekuak bakean ustea hobe dugu. Kaleak animatu eta denda tabernak bete daitezen, ikasle askoko unibertsitatea behar dugu. Gure etxean ere, hiru ikasle hartzen genituen, eta eura mantentzeko ez genuen larregiko buruko minik izaten. Intxaur urtea zela, ba intxaurra. Zagar urtea zela, ba zagarrak. Eta deno, posi. Orain oste da, nire zenarra hiltzegina da. Eta bere kofradian ere, aserre daude. Ona ez gara herritarren arteko tiroirak entzutea etorri. Gipuzkoako anexioa da gaia. Hiltzeginak, errementariak, sarrailagileak, joskinak, eulak, gorulariak eta kapaginak ematen digu bizitza Oñatiri. Eta ez eskribau, mediku, botikario, maixu, enpresariak edo dendariak. Itxura denez, Madriletik Pariserainoko trenbide bat egitekotan dira. Donostietik pasatu. Eta gure zer? Tren hori hemendik pasatuko balitz, laster amaituko lirateke, Urdizain, Bandazain, Askoren, ebiden ekoso eta ibilera negargarriak. Tren horiek edozein karga azkar eta ugari, azkenengo bazterreraino eramateko gai. Dira. Akabo orduan gure bide zainok. Zazpi zemea daga ditut. Eta non egin beharko dute lan? Trenbidea inguruan izan ezkero, Oñatin egindako hiltzeak eta herrimentak egun batetik bestera aiatuko lirateke komeni den lekuraino. Bai, itsasaldera Ameriketara bidaltzeko, bai, Bilboruntz edo Gasteizeruntz, nahi bada. Zela pasatuko ahal izango du trenak gurea bezalako paraje menditsu eta aldrebesak? Aukituko du bai, beste pasabide aproposagoren bat? Non dago Araba Bitartian herririk, mendibariko herririk? Doan lekutik doala, tren hori mendio behin baino gehiagotan zulatu beharko dituzte. Oñatik ez du tren eta makina beharre. Bertako gazteak emigratzen ikustea guraz badu bentzat. Bar gauean, arkatzarekin mapaganean jardun nuen. Eta badakizu zerekin konturatu nintzen. Gasteiztik Donostiara arrasto zuzen bat egiten baldin bada, Oñati gain-gainetik pasatzen da. Bide motena izan da, enitzateke bat ere harrituko, burdinezko trenbide hori gure herrian zehar egingo balitz. Lanpostua zuntzituz, jakina. Ez dut garbi ikusten Gipuzkoan sartzeko kontu horietan, noren interesak defendatzen zabiltzaten. Gauza gehienetan probintziarrekin aspalditzotik lotuta gauden ezkero jarraitu dezagun, azken eraino. Nire ustez, eta danok lana mantentzeko, gauden bezala geratzea
hobe da. Ondo da, Balen. Gero egingo dugu mosketa. Hemen izango naiz. Neko, Miguel Angel naiz. Araotza usokuak ere, zerbait esateko badaukagula eta horretara nato. Galdetu zaie, Arabako batzarrekoei eurek zer pentsatzen duten. Kaletarrok ez zeukagu larrea, barria edo zaldundeko jaietara joateko itunarik. Oinatin daria, artoa edo zoro gauza falta direnean, nola joten dugu da. Nundik ekartzen dira, edaten ditugun ardau apurrok. Nola bihantzen ditugu herriko oletan egindako erramita hiltzeak. Gipuzkoarekin adina muga dugu Arabaretik. Eta Gasteiz, Donostiareño asko zurrago. Arrazoi faltan ez abil, Miguel Angel. Baina kontu hartu behar du, zoro gauza eta ardoak, naiz eta gehienak Arabatik ekarri, Nafarroatik eta beste hainbat lekuetatik ere inguratzen ditugula. Ez hain eroso bentzat, gure larrainetik, ordu terdien zartzen zara larrean. Ona adina, ia. Edo zimogutan ere, arrazoirik izutuena ez duk hori. Eta izan da ere, badakik zelako bidea dauen hemendik Arabara. Ez uste Donostia gainokoa errezagoa denik. Bidea bide, ez ote dira unibertsitateko beste bi baldintzo adrebezagoak. Igarriko eta gure ukuluak hobekuntzan. Ara, ze konturekin datorren noraingoan, ukuluarekin. Non eta kontsajuan. Nire iritziz, unibertsitatea berriro eraikitzeaz, kaletzarra bakarrik dute irabazbidea. Arrazoi puntua badokak, Miguel, baina hori ez duk dena. Nik esan gura dudana, zera da, banaka batzuen komenientzien egindela tratu hori. Ez dau, hiru puntuak aztertu besterik. Kalera bizitzera jeitzi besteik ez duzu, Azkenengo gerratean ere, karlista zidela, edo liberala zirela, baserri eskatzen zuten baitotzean, baserritarro eman behar ezaten genuen gehien. Bi hili, lau behin, eta bitxal genituela, ba, txal bat, euron dago. Amarrotik erre genituela, eta hiru, inon dago. Kaletarro gozera, basekitzen euron txamponak ondo gordetzen bai. Urruneko intxaurrak amalau. Bertara joan eta lau. Ze uste dut guri ez igutela kentzen edo? Egun bezak pasatzen dihar dugunean, zerbait hartuko genukenean, ez da katurite gurekin gogoratzen. Gukadina, ondo dakitzue, unibertsitateko ikasleak, kalean usten dituztela euran dirupikino. Ostatu, taberna, arropa denda eta horrelakoetan. Horixe gomenixe, guk. Ikasleok dirua herrian ustea. Nongo okela jaten dutela uste du. Nongo ogia, esnea eta rautzak. Zeuek edo zeuelako ikarrikiakoa. Dirua egon ezkero alde batetik bestera ebili dadila bueltaka. Dano nonerako. Alata guztiz ere. Guk beste baldintzaren bat ipiniko genuke. Baserritarentzako hobekuntzaren bat izan beharko luke. Kontuan hartu besterik ez dago, Oñatin kalean adina jende bizidala auzoetan. Gehiago ez bada. Ondo iristen zaidan pik hori esateari, baina mesedez, ez gaitu gatzera lenguarekin hasiko, za? Gure auzoan ziur gaude, Arabako batzarretik baldintza hobeak lortuko genituzkela. Lautadako herrikoekin primeran konpondu izan gara betik. Baina ez dobentzun zelako abantailak izango ditugun Gipuzkoan zartzen bagaitu. Abantza.